Orain Felix Muguruza Montalban eta Aritz Lili Lekanda izango ditugu hizlariak. Felix Muguruza Euskal Filologian lizentziaduna da eta Aritz Lili Lekanda aldiz gaur egun Aiaraldea Ekintzen Faktoriako hezkuntza arduraduna da. Aisialdi eredu euskaldun baten alde lanean jarduten duten hainbat proiektu garatu ditu eta etorparri euskararen unibertsora hurbiltzeko bidea izanen dute biek aipagai. Bai, egunon, eguerdion, guztioi. Bueno, lehenago egonda, Sestoako kasua, eta guzti, gurea da guztiz beste muturrekoa, ez? Gu Laudiotik gatoz, hori dago Euskal Herriaren mendebalde urrunean Far Westetik gatoz gu, ez? Azken fina, nola baita esateko. Eta euskara erabat galdua zuen herri batetik gatoz. Ordan guretzat, ba, gurea dena da berreskuratzea. Gu ezin dugu galdu, dena berreskuratzea delako, eta doan ikuspegi positibago batetik ikusten dugu. Gainera, gure herrian, Laudio herrian, industrializazioagatik eta duela 50 urte kristolako inmigrazio zera hartu zuen, eta biderlau populazioa biderkatu zen, eta gehiago ziren kanpotik etarritakoak eta euren seme alabak, bertakoak ginenok baino, ez? Ala eta guztiz ere, 40 urte pasata, hor gauden euskaldunon artean ikertu bereizten zentzu ginen Laudiokoak de pedigri eta besteak, ze hor euskal komunitate horren barruan, euren seme alabak eta euren bilobak izan direnak guztiak euskaldundu dira, eh? Eta gure euskararen mundua, euskaltzaletasunaren munduan, asko dira gainera horretako ez kreienteak bakarrik, ez Elizako zera hori, baizik eta praktikanteak ere bai, beti praktikatzen dutenak euskara. Ez dago beresteko modurik. Geroago bigarren olde bat etorri zitzaigun duela 20 urte, gogoratzen duzu guztiok, ez? Bat batean datozkigula, beste kontinente batetik datozkigu. Gainera bat ez du gainera eskala horrek markatzen duela. Gu Burgos daukagu 15 kilometrora, eta 15 kilometrotik badatorkigu bat eskarak eskatzen, baina baldin badator Afrikatik, bai, baina hizkuntza ikuspegitik ikusita gauza bera da, ez? Ez da euskalduna. Eta beti eskala horren bitartez nirotzen dugu dena. Eta bigarren bela, zera horretan ere, AISA programak entratu genituen, eragizez, fokoa ipinita gainera etortzen ziren noiengan. Baina gu baditugu gure herrian, ez? Nore euskaldun du eta nor, ni gaztetan ikasi nuen euskara, gainera, nire gure ama hizkuntza gaztelania izan da, gainera, ez? Gaztetan ikasi nuen, orduan ni ere etorkinana izan naiz euskal komunitaterako. Ez? Eta nire arrebak, dudan arreba bakarrak ez daki euskaraz. Orduan, kasuistika horretan ere kontuan izan behar dugu, eta AISAko programa horietan ipintzen genuen, jo, hauek euskaraz egin behar dutela, jo, ni nahiko nuke, gure herrian ditugun 5.000 euskaldun horien artean, horren laurdenak euskaldun bat aurrean duenean euskaraz egingo balu. Ordan izango nintzateke, jo, euskara teknikari gorena eta Far Westeko txerifa izango nintzen ni, ez? Jo, jefea, karo, euskaldun honen zerean dago zera, ez? Eta ez etorkinen zerean, beti bintzetuko horretan fokoa. Eta, karo, horrek ez du esan nahi, gaina, ordan gula zaiago bizitugu zera hori. Baina horrek ez du esan nahi, ez dugula atentze epini behar, egu teknikaria gara eta telebista konpontzen dugu, lanparada konpontzen dugu, horregatik gara teknikariak, ez? Eta horretan ere konponketak egin behar ditugu. Eta horren barruan, migrazio, azkenak, migrazio honen barruan, bere fruitu hona dituena, zen iba ditu lankide batzuk horrien zen malaba direnak eta lankideak eta euskaldunak eta begirale direnak, kirola entrenatzaileak eta horrela, baina honelako kasuetan ere gertatzen dira kasuistika berezi batzuk, ez? Eta horiek bai dira arazo eta horiek konpondu behar ditugu momentuan. Horietako bat da, adibidez, gure programa honetako hau, ez? Kasualitatez, niretzat plantzerra izan zen, zebeti goten gara gu, ideia mirergarriak armatu nahian, ez? Edo kopiatu nahian. Baina kasu honetan izan zen alderantziz. DBH ematen duten eskole detektatu zuten problema bat, eta gure ganatorri ziren, gainera soluzioa ipin eta soluzio proposamen bat ipin eta aritzen proposamena, ez? Eta zen oso guretzako eskertzeko eta lehenengoan baietz esan. Bazen adibidez, 12 urterekin baldin bazetorren Hego Amerikatik gazte bat, aurretik erdu euskara ezagutu, etxuen bat ere ezagutzen, ezin du euskaltegi batera joan, baina aldi berean ere DBH-ekin behar du euskaraz, ez? Egu euskaraz eskaitzen dugu, hezkuntza osoa gure herrian. Orduan hor, soluzio bat bilatu behar dugu, eta ez da soilik lehen ikusi ditugun diagrama horretan, ez? Grafikoietan. Ez da soilik euskara irakastea. Ze hori azken finean roi akademikoa da, eta horretan egara zentratzen gure zera honetan. Baizik eta ezagutarazi behar diegula zer den euskara. Euskara dagoela euskal komunitate bat, hau edatoz Espainiara, eta topatzen dute beste hizkuntza bat, kalean gutxi erabiltzen dena, baina hori da, aisialdean topatzen dutena eta eskolan topatzen dutena, ez? Eta lehenago azaldu bazai hori, eta zer diren gure euskal tradizioa, gure daizer, eta pakete horretan hori da guk egiten duguna.
lehenengo urtetan, gaina hori proposamen horrek joa baiet, esan, ez nola ez, bada oso zera polita, beti gora igotako zera bat, eta baiet esan, eta beldurrez iragarri ere genuen egin, ez? Oso isilpean egin genuen, herrian banatzen den boletinan ere iragarri barik, beldur ginelako aurretik, ba genuelako beste esperientza bat, eta txarto atera zen. Orduan, lehenengo urtean nola edo ala kudeatu genuen, oso valorazioa ditu gainera, ikarleak inplikatuta daudelako euren gurasoak ere bai, parte direlako komunitate horretan, gero udala, gero eskola, guztio batera, ez, pakete horretan. Bigarren urtea ere egin izan zen, oso ondo zijoan, eta hirugarrenerako ja, ba, lizitazio bat egingo dugu, oso estutua lizitazioa esateratzeko parakaidistarik hortik, eta badugu ja, datozen bost urteetarako, badugu, zera bat ipinita, ez, hori oso programa zehatza gainera, egiten dute hizkuntza guztien arteko iztegi bat, dokumental bat sortu behar dute euren artean, adosten dituzte ordutegiak eta ekintzak horrelako gozak, oso zera ona da, ez? Eta egin izan dugu, 2006-2007 urtera arte, badugu programa bat, ez? Horrela biaka erabat izango duena. Eta ere gehiago, aurten animatu gara, lehen hezkuntzan ere aplikatzera. Erdain beharrezkoa, ez? Horrela, ez du utzune bat betetzen, baina biztan da, irakarlekin hitz egiten duzunean, batzuetan gabezia dituztela, erdirela iristen, eta nez eta hezkuntza sistemak bermatzen duen euskalduntzea, ba, erdirela iristen, eta lehen hezkuntzan ere hasiko gara aplikatzen. Oso esperientzia polita da, eta hori da nire ipu, ez? Eari Lilik azalduko zehatzago zertan den hau, eta nik aipatu nahiko nuke, euskara, nik gaztetan ikasen nuen euskara ere oso aberatza da, horretan ere irabarle gara gu, ez? Eta daukan altxorre leksiko eta semantikoan, badugu, baditugu etorkin hitza, ematen du ezin daiteke aipatu batzuetan etorkin, eta arazoa, ez? Etorkinen arazoa daukagu, hori da buruan daukaguna. Baina ez tegira baldin basoazte, etorkin hitzak badu beste adibaditu beste adiera batzuk, ez? Eta horietako bada etorkizuna, esan edo. Ez orotariko ez tegian eta horrela aran batean baizik eta hitz arrunta, eh? Eta arazoa, problema izateaz aparte, ere bada ba, gaia, ez? Edo asuntu bat, eta jarduna, zeregina, ez? Zeregina. Eta horretan, gure lan izango da, etorkinen arazoa, el problema de los inmigrantes, ez? Bihurtzea, etorkinerako arazo, ez? Gure lan jarduna, ba, etorkinobe bat, zera izateko, eta euskara izan behar da, datorren jendea bezarkatzeko, harrera egiteko, musukatua sentitzeko hizkuntza. Hori da motivazio bakarra, zer laudio moduko horri batean ez duz euskara behar bizitzeko, ez duz inolako zerarik. Baina hori da motivazio bakarra euskararen mundura sartzeko. Ni gazte nintzela erakarri ninduen bezala, hor motivazio berarekin, hori sentitu behar dute etorkin horiek. Eta bada urratziki bat guk egin duguna programa hau, oso sumea, oso zera, baina bada aurrerako beste pausu bat, ez? Eta azken finean hori da gure bidea. Aritz. Bueno, nik azkar batean komentatuko dizuet programa zertan datzan, ez? Felizek esan duen bezala, DBH bigarren hezkuntzako eskolak, batez ere bertako institutu publikoa ikasle gehien hartzen zituenak, etorri izan guregana esanez, badaukagu arazo bat, gure baliabideekin ez da nahikoa, etorri berriak diren, euskarara etorri berriak diren, gazte horiek, nerabe horiek, euskalduntzeko, ez? Eta guk ezagutzen genuen Durangalden egiten zuten proiektu bat, antzeko proiektu bat bertan garatzen baita urte luzez, eta esan genuen, bueno, pues guazen, olako proiektu bat herrian astera, ez? Hor ere, ibili ginen asko eztabaidatzen, herrian behar zala harrera plan integralago bat, ez? Eta honek eman altzuela hasiera pausu batzuk, ez? Edo honek hau izan zitekeela hasiera pausu bat guzti hau garatzeko. Besterik gabe, Felizek esan duen bezala, bastante sumea den proiektu bat da, ez du ere gauza handiegirik konpontzen, baina bai, ale gehiago, darri gehiago jartze ditu, ez euskalduntze prozesu horietan. Guk argi dakaguna da, euskarak egin behar diela etorri berriei harrera hori, euskal komunitateak euskarak eta euskal kulturak egin behar diela harrera hori, eta ere argi dakaguna da, gazte hauek edo nerabe hauek gure herri erdaldunean behar dutena da euskararekin harreman positiboak, bizipen positiboak, bizipen bizigarriak izatea, ez? Eta pixkat programa edo egiten duguna egunerokotasunan hortan zentratzen da. Bueno, hona ze pasatzen. Zer egiten dugu gaur egun eta holan hasi ginen,
astean ordutardiko saio bat egiten dugu gazteekin. Saioa oinarritzen da oskotasunean eta entzumenean. Guk argi genekan azan, gure ardura etzela izango zuzentasuna, hori alde batera usten gendun, eta idazmena edo idatzizko ere eskolen arduratzat hartzen gendun. Eta saioa banatzen dugu hiru ataletan. Alde batetik saio praktiko bat, osea saio teoriko bat egiten dugu, gero saio praktiko bat eta gero hor landutako hiztegia pizkat lantzen dugu bai lehenengo bai saio horretan eta bai urrengoan ere pizkat errepaso egiten dugu aurrekoan, vale. Eredu azkar bat egiteko zeozer sukaldatu behar baldin badugu, ez? Hasieran egiten duguna da hor lantzen ditugu elikagaien izenak, lantzen ditugu zenbakiak prezioaren testu inguruan juten gara herriko komertziotara, zen nolabait ere, ez, lehen esan bezala, harrera plan baten oinarritzat ere hartzen dugu, beraz, herriko komertziotara juten gara erosketa horiek egitera, noski, laudio bezalako herri erdaldun baten, zeinetan euskara ez dan derrigorrezkoa edo beharrezkoa bizitzeko, ba, aurretik komertziotara juten gara, zen ez, jendea joango zaizue. Gu joango gara eta euskara mantendu, vale? Orduan komertzio konkretu batzuetara joten gara, bai erakusten diegu gazte hauei zelan herri honetan, gure herrian euskaraz bizi gaitezkeen edo bizitzeko aukera dagoen, vale? Ze batez ere proiektuak izan ditzazkeen joango naiz horra, zailtasun handienetako bada gazte hauek ez dutela euskara baliagarritzat jotzen, beraien bizitzan ez dutela baliagarritzat jotzen. Eta horrek, egunerokotasunan, badauka zailtasun handi bat. Beste zailtasun bat ikusi duguna garapenean izan da, bi perfil oso ezberdin topatu ditugula, bale? Topatu dugu alde batetatik, jende bat ikasketa prozesua euskaraz garatu nahi duena, eta beraz, teorikoagoa den zeozer nahi dutena, eta aldiz beste batzuk askoz ere praktikoagoa, askoz ere jolasetik gehiago abiatuta nahi dutena, ez? Eta hor, pues, oreka hori mantentzea ez da erreza izan, baina bai, Laudioko Institutoak eskatuta, egin izan ditugu beste saio batzuk uda partean askoz ere teorikoagoak, bigarren alorrori nahi zutenekin lan egiteko. Eta gero beste arazo batekin topatu garena saioetan zari izan da, euskara maila oso ezberdinak ditugula, noski. Gaur, orain maiatzean etortzen den pertsona bat, ongi etorria da gure saiora, ez? Duela bi urte etorri izana bezala. Eta orduan, duela bi urte etorri zana, zehozer badaki, gaur etorri dana ez daki ezer, eta hor, horrek hori ebilatzea, ba, zaila izaten da. Proiektuaren arrakastaren zergatia, ba, nola baitere, herrian dagoen euskalgintza elkartea, udala eta eskolak, implikatu garela elkarrekin. Eta batez ere, eskolak, institutoak, edo bigarren osa, debeatze dakaten eskolak, bastante implikatuak daude orokorrean proiektuan, eta beraie dira jarraipena egiten dutenak ikasle horiekin. Ze, ez dut esan, baina ordu terdi hau egiten dugu ikas orduetatik kanpoa. Hau da, aurre beraien nerabe hauen aizialdi tartean. Beraz, eta Felizekin hasieran zailtasunak ikusterakoan esaten genuen. Zelan erakarriko ditugu beraien denbora librean, eolako proiektu batetara, ikusi dugu azkenengo lau urte hauetan, bizipen gozagarri eta positiboa dituztenek, herria ezagutzeko aukera ematen dienez, jolasten dugunez, eta nolabait ere programazio egiten dugunean, beraiek eskatutako hori egiten dugunez, eta futbola interesatzen baldin bazaie, futbolean jolasten dugu. Baldin bada joatea ez dakizer, mendira ez dakizer egitera, hori da egiten duguna, ez? Beraien interesatatik abiatzen dugun zozer danez, mantentzen dugula, eta taldea etortzen da. Eta gero bestalde batetik eskola atzetik egoten da, eskola normalean astazkenetan egiten dugu gaur egun, beraiek horrela erabakitzelako, eta eskolek normalean eskola joaten dira beraien gana zanez. Gaur dago saioa gogoratu.
Vale. Eta bebai egiten da lanketa bat gurasoekin, eta orduan gurasoek ere oso beharrezkotzat jotzen dute proiektua, eta orduan bos, tandem guzti horrek ekilten du proiektu hau arrakastatzua izatea gure herrian, vale? Zenan da proiektu tangible bat ekarri dugu gaurkoan hemen, gurean egingarria izan dena, baina ez dakigu edagarria den. Seguramente beste baldintza batzuetan, bai, ez? Beste herri batzuetara. Vale, guztia bota dut, azkenengo gauza botatzeko, ez? Felizek esan duen bezala, ba, gure aurten hasi gara lehen hezkuntza duten eskolekin lanean, prozesua ezberdina izan zen, ez udalak proposatu zuen hori aurrera ateratzea, eta lehen hezkuntzako eskoleen gana joan ginen, azan zuten, jo, olako proiektu bat ezinbestekoa da. Analizatu genuena izan zen, ba, LH bat bi iru, da etorri berriak diren, euskara etorri berriak diren pertsona hoiek normalean euskara jasotzen dutela, eta beraz, garatu behar baldin bada proiektu bat beste mota batetakoa izan behar duela, baina beharrezkoa dela ere zeo zer egitea din horretan, eta hori da pizkat aurten, ez, eskolekin egiten ari garen hausnarketan, bos, lantzen ari garena, ez, zer egin tarte horretan zeinetan. Bai, euskalduntzen direla, baina igual bestelako behar batzuk baituzten, ez, baina bai zentratu gara antzeko proiektu bat egitera LH lau bost zei adinean, zen oraindik ikusten dugu adin horretan dautozen aurrak, ba, arazo izaten dutela euskara ondo bere ganatzeko. Eta euskara ez baldin badute bere ganatzen, batzuk ez, eskola porrotera joaten dira, zen ez dute hizkuntza ondo bere ganatzen. Hori izan institutoko arduradunek esaten zigutena. Eta... Bueno, badago soinua kenduta. Bueno, lehenengo urtetan egin genuenean, izenik erer genuen, jo, ni oso beldurtutan nengoelako txartu ateratzeko. Txartu dut hau ezagutzea nahi, ze bigarren txartu ateratzen bazaigu, kontrako efektu esango du, ez? Eta bazen programa bat ez dakiz ez eta garrerako. Baina, ja, lizitazio egin genuenean, tekuzita ondo zijoala, armatu genuen izenarekin. Azkuek, Rosario Maria Dazkue, izkuntzaleri famatuak, bere garaian hartu zuen, gure eskualdean erabiltzen zen hitz bat, eta bazen, herri hor batean bizi den jendea, baina beste aldameneko herri batetik etorritakoa direnean, ez? Eta hori da etorparri hitza. Orduan, jo, gure identitatearekin bat egin dugu etorparri hitza gure programarako eta berreskuratu dugu galdu genuen eta galdu behar izan ez genuen euskara, ez? Euskara sarrori. Eta bestetik ere, jo, ni zure esaldi batekin miretzita geratu nahi gainera, eh? Ze gauza polita eta hau da laudioko miraria. Horria baseliza bat, ermita bat ere egin daiteke. Beto esan gauza polita esan duen, jaten dire laurretik, merkatarien gana, esatera, euskaraz egin behar duzu, hauek etorriko direlako. Hau da, gu badugu merkataritza planara kostatzen zaigu, eta etorri berri diren horiek dira euskararen erabilaren sustatzaile nagusiak. Eta horretan, ondo ingo dutela, seguru. Ni baldin banoa ardizka ingo idate, baina hoi edazenean, zintzo epintzen dira euskaraz egin behar dutelako. Eta alde horretatik, soil-soilik, alde horretatik baldin bada, nik uste dut txalo bat berezidela. Ez? Ahí va.